zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inpernu zuzedue, zuk txitxarrunik atune. Aurten beberu emote, eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Ieu, zer deu? Kontuatu be lan bat aliatu zaigula? Zabil, arratu etxakurra ematek? Hemen ikusaitzen norbait sozideia prepatzen idan uso kazuela. Guai, sozideia esan ezuela, baldak zueneko harriako edurrenek nun ikusten guazen bank. Nun. Oia, no binuakin. Gure kantara itxatzen dan beru emoten hori, batzu serixu hartu da, gero, Banen lan batek komunia jarri bendu plasmako telebizioa eta antxiko izan bendu goxo zeman. Eta ire lagun xelebriak. Importanteena programa ikustia da, eta berdintza jo nun? Oidik arrazo joi. Eta hasteko ze esan behar izatea? Sumairua! Leku hau zure etxitxak erakutzi zoztan, Ez gero nio kontau, Utzi kontu baitako zen Donostira. Pakitan alaba eskontzeko da, ez deute talei galdu nahi. Oso ondo! Ondo? Naiara, ume txikila jutzi gatxurreztan dituzte. Ramon baki, ez aguantau umiei patata paketea hausi gabe. Nahi genian. Bakizue, zuen kontsulta ilegala ala, ez da? Alaba, konpontzen espana, zue, itxiera zingoet! Geldi, Euskaltzaindia. Denak irterara. Politxe, pentseko batzu? Bueno, polita baino gehiago handia zango nudenik. Orain txetuzue aukera puntuak irabazteko. Onbe jotzua darra representanten batek? Gaurkoan, tuperbaren berezi bat prestatuko dugu eiztarientzako, pulamentuzko eiztarientzako. Eta lanean hasiko nauk, Josean. Aizkiriak, zemuzgea. Hau gozia, txabal. Ez da lehiu hori jateko bila. Nik bostetan utzi supermerkatuko atiam. Oi, fijo, poteko diru hartu eta zinea jundala, pizza gaztuta. Peña! Flipa oingo zue, tío! Tio, baina zer garritxo zu dendako petixoiz guztik? Zesan du ekarregula, lehine gorde, Lasai, guain esplikatuko ez duet. Baitu, petisu zagoen barrun bateria bada baztin, txabal. Tuku. Oli, nola kabituko atapagaten azkun bateri bat? Jokin, tio, itxiatia zezu ustelduta zare. Hori, taun pizza nama berotu gaitu, zea metxero batekin. Goian zuen etxia do, ez alda gure kampamento basiao. Pizza ni behatuko jo, eta lehoko jo postrian petisu guztik. Olako pulamentu egin ez gaitu zeitu nahiatuko, Utzian nahi eta ikustan! Jakatu atxin! Baina galditu, Baina bakumea, iaia harrapatu zaituztet eta... Utzi kontu baitakoa zen Donostira. Pakitan alaba eskontzeko da, ez deute talei galdu nahi. Baina nik izan hau eman behar dut. Lasai, hola Virgen Merkao, ateako ata! Zure pakitan alaban boda altzua? Ez, ni bodara ez, ni lanea noa. Joño, eleante juntontzea zu lanea! Aizo, ordui bat dazo! Bai. 11:30. Zertan aitzezea balanen? Enpresa bateko gerentia naiz. Kontu! Semaforo horreia dota! Favores, Andrea, ez nahi olako sustoik eman, Hor jartzen din, no hablar al conductor! Taxiste bakarrik izaiten eta! Aizo! Ventiladoria jartzia baldazo! Mariatzen azila naota! Jarrilla dago makumia. Oestan abaitzen,
Bentardaia irekiko ez. Ez, favorez ez! Ai, arratoia zan! Arratoia nun! Arratoia! Galdi eta espresetan nik akatuko zaituzten, Geratu, favorez, nire hilea! Izirik honai, hori lorsan anaia amateketa. Pakiten alaban boa jonbi herrian, gure entirria etorriko txon! Zer da, baina erotu ginautza etero zer! Hala, aiatu batxo maikruz, geatu, geateko! Oia, geatzeko gogua! Bona, eskerrik asko, Eta. Ta ze demonio gordendu bardin nahi hau? Odoren anaiak patoko izu, aion bajos! Nik enuka nahiak etorri beharrik, ni oñatira ninduan. Oñati? Ala, pues, venga, suba y sigue. Goz! Apa, zemoz? Gaur bastante ondo. Atzo hobeto, baina ondo. Erki. Bueno, Adio. agur, bai. Egunon. Apa. Ze, beberako? Bai, erki. Epe, egunon da noi. Bitu, leku hau zure etxitxak erakutzi zuztan, Ez gero inoik kontau, Bitu. Hauek perretxeko dut. Baina ozto jaten, hau janezkoak, hau aginak. Ze, Kristo, men, muestra ipetxak. Gargo izan, beste bat, etorri da? Zu baino lehenago antxota. Guaino lehenau, ona? Me kau in kaka. Hau, leku hau akabo. Behan dut horri zeta, ua goizago etortzea. Ara, eza ostat, Aitxalo gurilla, 5 minutu eixau emogostat. Zio guri. Bitu, zela kongoa dara. Hone, pai honak. Ikustu. Hone, boletuz pistini ditu. Oso ekartu ditu, Kertenera bai. Odio. Bitu orzen bat. Ne horrek ez ditu gaten horrek benenuzu ditu, Horrek amanita polideportibu ditu. Guazta hemendik, guazta gorexako pistinetara. Hemen etxak gauzan dirik eta. Mugidu. Aba, egunon. Baina zatik etzea juten anaparroko polideportiboa. Hemen da honeko ez da, zer? Guazten! Perdona, señora, creo que he metido el pierna. Dame boto de chistriño. Ama! Zuentzea, ama! ¡Calla! ¡Calla! Bai! Deika iningunan da estantzera batek hartu zian. Horko, ze horiek soinu horiek entzun da taberna batea, hain itzala deika uste ninan. Ama! Ze bihar dezu! Aberastu gaitu noantxe! Ire aitea petrigilio famoso hain den. Etxia bete kliente sakan hau egunero! Atea kontu, kata! Alkatia behar esendatu nau! Astia nahi kondo juntzaigu, baina nobedadia bukatzen nahi da. Beste milagro matimerko luke atxak, jendia berriro korrik etortzeko. Ire aitea Joseek, Esa Jose! Ez aldu da, tia jo. Nahi ala irutu zatak! Arra jotzen baten bateo. Arrata izarren bat izangoek, aspaldin tergua eman zieteta. Iriki! Laizter astinduko zeu bibotia. Koño, alkate jauna. Atxaldeon. Entzun espaldu betxala iguet, Goiz guztia pasa eta ambulatori joan eta enote konpondu. Gero residentzien ez diate pulamentu egin. Zue baki, zuen konsulta ilegala ala ez da. Ara, konpontzen espana, itxiera zingoet. Lasai. Gure aitea konponduko ez dunik ez da gota. Pasa konsulta.
Akabo! Ire negozioa haure, beste guzti bezala, pikuta. Honek itxura hona zumba. Zalezu berra, Jonber? Pentsa haure, ne eskopeta kontsulta hoi baino ilegal hauek eta. Guantxe ikusinat zuen alaban lagun tximaluzeoi eskutan poltsa handi batzula. Afaxero izango zan. Ai, nekane, ze ingenua izen batzutan? Zer izan nahizu? Drogak, nekane, drogaz bedeta zela poltsa hoi. Juan horrebiliko itun, trapitxatzen. Bueno, zu beti txarto pentsaten? Bai, sokorrito nilo bare hola xeaziunan, eta guan proiektua honbrentzen da euskalo noizatekoan eta nola. Idurren eskaformalara eta gaina printzesi moduna ziro. Hordakan ba, sobreprotekzion. Psikologo bati entzunionan, telebistan, esaten hori etzala ona. Bueno. Eta zer zin ba, farduk? Okerro, eroskiko poltsak. Kamuflatzeko. Datu behar honita, Preokupaten hazina. Lasai. Sokorrito eskatu zionat proiektoko telefonua. Nidakan. Jasotzen min hartuta, Ike intzaparra, baina sendatzen espana jata txiringita hori txingo dia. Lasai, izuna, lasai. Zeo zingo jauta. Nundek, mina? Inunez, horiek okerrena, ni ezin hau zutitu. Noiztik ahola. Goizetik, jazten hasina izenetik. Presidentzien ez alditek ez esan. Bai, oso rarua dala, eta datorren irian analizia gehitea guateko ordua mantziatek. Bitarten okertzen zeitze behek, biotie luzatzen uzi eta barrendero hasi beharkoek. Intzaparra! Bibote hori hasteko denpora egizte gateako txe demontra honetan, Lasai, baz egitetan untan falloa. Baina aurrena, konsulta irigitzeko lizentzia firmatu. Ike zaila faioan undo, eta gero firmatuko hit. Trampetan tratu egiten gu, ona gaitu gero. Guste emateik, dakin jendiagin neozitu egitea. Konforme. Falloa, hankatartean daukak. Baita ze! Zehai gabe. Oain, firmatu, haindu ezela. Kartzakona. Baina ikzo zeintzak, oain gizonitxu emateko. Bueno ba, oain, galtzetako botoia askatu eta zutitu ahi. Baina, Jose, zenatu ino gainean? Lizentzia bakarrik ez, Europatik eta jasotitxun zuentzio horietako bat ere emango dia kontsultarako gizona. Ze grabia altzan, ze neukan. Presa. Azkarregi jantzia izakaso. Alkandora galtzetako bodoi egin lotuet. Handi parra zertzen ari gaitun. Ikusin behar honan, alkatian piura. Ta, klaro, isele. Oin, herri osua pentsatzen ideatiak ikutura egin be, sendatzeko habilidadia dakala. Hemendik aurrea, nahiko histori izango nau. Zuen tokietara. Prest. Itxoin. Jode, honek ez du tire botatzen. Bueltatu. Ke ba, estabil. Ba egin ahoarekin pistolaren sarata. Vale. Ados. Zuen tokietara. Prest. Pun! Geldi! Euskaltzaindia! Denak irterara! Ia, favorez, irterara. Mesedez! Irterara. Mugi! Irterara. Eta zuri polita irudituko zaizu, ezta? Euskaraz tirotxari etzaio pun esaten. Pan. Isilik egoteko eskubidea duzu. Beste zer esaten baduzu, zure kontra erabilia izango dugu. Zenbat puntu kenduko izkiot.
Guztiak. Guztiak? Meseira zure egin, favorez. Nahi duzun egingo dut. Nafarroinozeko dizio guztietara joango naiz. Karkastillon bada ere. Baina eskendu guztiak. Guztiak! Zure euskara bimena. Hemendik aurrera, ezin izango zu euskaraz hitz egin. Baina hori ez da posible. Ezin duzu! Vale, pero entonces, ¿cómo voy a...? Puntuak berreskuratu beharko dituzu. Horretarako, goenkaleko atal guztiak ikusi beharko dituzu. Ziratik? Bai, Lasa nahiak elkarri mokoka hasi zirenetik. No me jodas, hori etxai bidezkoa iruditzen, barkatu. No me parece justo. Hala, goenkal ikustera. Joder, con el vascuence de marras. Norberen lekura. Prest. Damba! Damba? Bai, damba, tira, jarraitu. Gartxot, lan bikaina egiten ari gara euskararen alde. Ara, emutxutu rektoruna. Pagadi, pentsatzen do gitxike, mainu korta ulertzen hasi nazela. Benetan? Bai. Bagoin, alkainek eskatxula entzuten, guk detxuko dugu eta hola sarila utzako. Izelako kurrentziziotak hartu. Baina ez da konturatzen, hemen biharrin gazenok ezin jogula parte hartu. Ez da gudera zer esango eta jazta. Bagadi, beatu, autarti hau ikuslintzakora. Venga, guazen ikustea, pasan asti mainu korta turistia izerrezatzan. Eta zeinek irabazira ben premisu. Venga, mainu, latiko! Traje eta korbata ipintzen ditut fin. Arropa hori genduta etorri nirekin. Please, can you take me a photo? Foto? Ni ezin atein foto igen ez da? Photo? Church Cathedral, huh? Foto natina eta ontzun arpide. Eta mainuk zer esan duen entzun ondoren, ikus dezagun aste honetan, gure ikusle ze interpretazio egin dituzten. Arrafiatako izut, baina aurpegira. Fotografiatako izut, baina arropide. Mainuk esan du, fotografiatako izuke, baina arropide. Belarri fina, Ta aste honetako saria 2 kilo kostilla dia. Eta bantxe jakingo deu, asmatu duten artean zein dan irabazlia. Bueno, hortako eskugarri bat beharko zu, alkain? Bai. Bai, ikate beharkoen. Ia ba, astontako 2 kilo kostillak irabazlia... Koruko zinkuregi, Donostiarra! Koruko disfrutau kostilla janak! Bueno, eta guain ikusiko dugu ba, astontan bainun alderrebeski jaztin izan da. Bainu, latigo! Izkin honetan atzo maskuri jarintzen. Kauntza pelgurria ari zaitu urbiltzen. Politxe, pentseko batzu? Bueno, polita baino gehiago handia zagon denik. Ezuk iztegizu, ezin jala kalien txixein, eta gainea hola, alebuziekin. Bueno, zuk alebuziarekin egingo duzu, baina nik zakilakin. Hala? Ba, 60 euro pabiak entzuzu. 60 euro? Atzuren gertama, akazukin amaten igarriko jo. Ostea behipiniko zuen, mesedez? 60 euro? Atzuren gertama, akazukin amaten igarriko jo. Bueno, bakizue, oain zuen txanda da. Hartu telefonua eta deitu 940 eta kontestagailu automatikoan utzi zuen erantzuna. Eta zuen izena eta telefonoa jakiteko zeintzu zeaten. Eta bestela imeroa bialdulik ez zuen. Guazemanka bildua itb.comera, mainuz esan da ben kontabaz. Guain sarila jakiteko desiatzen ongo zatez, baitu ondo. Aste honetan, 3 dozena komuniko paper etxean bateko aukera dakazue. Praktiko premisu, bai hoixe? Eon. Hemen atzien zer da? Zer da hori? Afaria bintzako Getariko kaia kaipe jatetxian? Hola bai! Ikusten elordi, gu ditxu behar gandun. Zebrek ikusi dute krokodiloa, baina ezin dira gelditu. Oide, konzentrazioa. Hortxe, quieto! Zebra uratean noiz etorriko zain. Dios, basta, lepun rau! Pasentzileak, oi, txarten, oi, pasentzileak! Horret, eitu kokodilok odolotzekok. Odol bereko ez di, alako pazientzia eukitzen. Oxe, Ramon? Zeratik esatean nahi? Oso odol bereko aizelako, oxe, Ramon? Zezan nahi dek, pazientzik ez dakatela? Pasentzileak,
Hola, Jose Ramon, pazientzia ez duela! Aioles esan iken, Jose Ramon, aioles esan iken! Aitu ja, Rufino, aitu ja! Lasaitu ahi, Ikusten, ez aizirio golderi bat kontrolatzeko kapaza. Pazientzia galtzekik, seitun! Jose Ramon, pazientzia galdu! Jose Ramon jartzen ma, eose gauza gotatzeko kapaza, Jose Ramon, kapaza izen, Jose Ramon! Eose! Hoi, seitun ikusiko jau. Ba, Rufino, hilego hemen aldeko. Ba, hementxea, nahi joan Nikolas, hauxe da! Zer, Nikolas, prest? Bai, ni beti prest. Aki, Jose Ramon baki, ez aguantau, uniei patata paketea hausi gabe. Nahi genia. Bueno, ba. Ze nahizu, Nikolas? Patata pakete bat. Eskatu gezu lasai, osaba Jose Ramoni. Patata pakete bat nahi dut. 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 Pat
Cabezos, kapasa! Ate ko, Sharon! Ego dia, Sharon! Kontatxe izta, venga! Kontatxeketa, pino, izego, Sharon! Izego, Sharon! Aguantasa, Sharon! Mortuko kera, venga, Sharon! Eba ja gaurra, eba ja! Gaudeko, Sharon! Gauda! Bai, lasai! Izakit jaizta, beti ez tekira zigota. Oaingoan bai. Zer esaten nahi eiz? Ikustalillo, Nikolaxe, patata paketei. Eka bendio! Uineko eskulluk! Fermin, idur eskutatik juten hasi asku. Nekane, buruak gile behotze izu begonitak. Eta arrazoi baukeze? Ze gezur bota oaingoan. Ba, hori ero, hori ba... Drogaditurela. Bueno. Gazteta normala, denetik probatzia. Bueno, Froi, baina zuri galdetzen gatzuen daurogan bazano? Seme alabekin onena galdetzia izatea. Klaro ba. Venga, juntzatxe bera, lokalea eta, venga, junde galdetu. Oai, nola jungo naiz ba? Ba, ontxe akarreta drogi maizan gaini. Hartu gabardin eta segi Kolombo bezala kasua aklaratzea. Oai, programa ikusten nahi niz baina. Eta behatu sofan, da kaltzetinetan, da komunin bebai, da neberan. Lucho, Lupita edo Doraemon izeneko lurralde eder hauetan dinosaurioek eta barrigitasek herri berezi bat osatzen dute. Birritx eta porrotxen begiradapean. Lego gazteluen ondakinek paisaia dotore janzten dute pelutxezko hartzarre urdinaren ondoan. Alkateak erregalatutako gerani hauek ez beloreik ematen. Gizon prakaundi horrek kontu baugari. Kaskurri, nahi hau zure azaostak. Kaskurri oso bai gizona. Baina jarri musika klase hau. Orain txetuzue aukera puntuak irabazteko, horretarako asmatu behar duzue gure paneleko hitz egokia. Trompa mobila! Turbolandia! Gasobala! Zilindropila! BMW-a! Nola ditzen zaio errezilen autoari? Kotxia? Kotxia, ez! Begiratu panela, mesedez panela? Trompa mobila? Ez! Nola esatzen zaio errezilen autoari? Zilindropila. Errezilen autoari BMW deitzen zaio drogoso alakoak BMW! Xilofoia, txalapartaren oinordeko fidela, mailu soinukaria burdinolen eta patxi errementariaren arteko katebegi eta brun-brun motorra ikusle privilegiatuak dira misterio zinguratuta dagoen jostailu honen izenaren aurrean. Non dira nire geranio berri? Lapurtu inaldizkiate oainen. Lehenetzin inor kaso egiten eta oain oizei aldiz lapurtu dizkiate. No woman, no cry. Naroa, kirurgen egiten dene. Bati neia, teago jon, taberna puskatuko jar. Kaskoria!
Fermin geixeita tarraten ez da. Probatzen nahikoa, ia droga benetakoa dan. Bona, txitxe, hone gauzok ez dizolgetako. Han! Bera izan gora. Baina izangoa, zehase. Adios. Ba, preokupatuta, nitxunan etxian ekane eta jakite etorri non. Bantxera, Fermin. Ta, atxona zer dik jo? Disgusto jarra izangoen, iloba bakarra zerta, drogadikta. Drogadikta eta uste eta ordun daula. Atxitxe! Bueno, ta zesan den, guaindik behian dala? Bai. Seinale txarra. Bai, ez da. Da gau juten bagaz. Guazen, nik launduko inat. Guazen. Eskerrak gure idurrek bakin, be buru bat defenditzen. Earki atxik, zaleak, hementxe gaituzue astero legez, zeuen saio honetan zeuek esaten dut, zeuek bidaltzen dizkide guzuelako eskaerak. Joxen Tolosa Gabon? Dejon deiara, Xavier. Earki abil, garbiketan, Mr. Proper ematek. Hemen di laizterrea, Mr. Proper izan goiz. Earki, bueno, uso garaian gaude, zaldara, Joxean? Bai, Xavier. Usakume asko, pasean, gure zeruetatik, eta, bueno, esan beharra daukagu, emailak jaso eta jaso, ordenadorea gainezka daukagula. Baita nire. Esamesak ere topera, zazpi bat gogoratu, uedikoitza NK utxune hautzietan nahi duzuen hori eskatu, eta emaila ere gainezka. Bai, Xavier, hemen zeok, Eta gaurkorako zer dugu, Josean? Zat, impresora, hemen mondozu bilek. Azkena, Bai, zarauzko Miren Amiano, hombre, izena politik. Kasimirodik, Bai, honako hau eskatzei ju, nazkatuta omen dao, begizonai, goizero seita jekita eize garaiako tuperbarea prepatzen. Orduan, eakusi ezaio zue, eiztari guztiei, dana berdina diata. Ni hortaren etxok, ados, Xavier, barkatu jak. Desberdintasunak bat zeudek eiztarien artean. Bai, 180 Andre prepatzeziok tuperbarea eta beste 110 goizen panadira junda eta ogi eta atun eta bat ustik eta arregin gutetxuk. Bueno, Earki, gaurkoan tuperbare berezi bat prestatuko dugu eiztarientzako, pulamentuzko eiztarientzako. Eta lanean hasiko nahi, Josean. Oide, Xavier, eta ondiruitze baldima zaizue, esan ingo ju, Xavier, zer prepatuko jun, txuleta enpanatu batzu prepatuko xuk, eta geho, tortilla bat ingo ju. Josean, duda zeukat, txuleta enpanatzeko garaian aurrena arrautza eta gero ogi raliatu eta pasa beharra zeok, ezta? Aurrena arrautze eta gero ogi arraiatu, oidek? Ez nahaztuta, aurrena ogi raliatuan eta gero arrautzetan. Ez, Xavier, aurrena dek arrautze eta gero ogi arraiatu, Bueno, bakoitzak bere erara indezala eta ean orduen arrazoia. Vale, ondo irutze zaia, Xavier. Oso ondo, A ver, ekarrizak, platera, favorez. Bueno, hementxe botako dugu, arrautza. Ondo batituta zeok, Oso ondo. Eta hementxe dugu. Eta orain txuletak, hementxe dauzkagu txuletak. Zetia, gazteanak, zarranak? Zarranak, Xavier. Kontrakok. Bai, zarranak egin guztu ez zaizkiak. Aragi askoz xamurragoa deketa. Enpanatzeko bat ez. Bai, oidek. Bueno, Xavier, piztuzak, bitrokeramikaz, atzaparrokin más menos etziak distingitzen. Ederki. Tak, hasiek, olio pixka botako diogu. Bildurri gabe. Lori ez eok, Xavier? Gatza pixka botako diogu, txuletei. Oidek. Eta, oain, eiztarik ikusi ondo nola prepatzeken. Aurrena, txuleta arrutzitik pasatzek, ondo pasa. Nik aurrena ogi raiatuan pasako dut gero, baina ire erara intzak. Orduan, arrutzitik geho pasardek ogi erraiatu, Jak, ondo pasa. A ber, Xavier, prepazak irea. Oain ikusiko ju, nola gatzeken hobeto, irea o nerea? A ber, prepatu, aurrena ogitik. Aurrena ogitik, nire uste apalean mintzat hola duk, gure etxean ala izan duk beti. Eta aurrena ogi raiatun eta orain arrautzeta. Oideki. Hau ja, beroa ongok. Hau, a ber, beroa zeok, bai, eta... Neria goikoa deke, Xavier? Oso ondo, eta nerea bekoa. Earki. Hementxe. Tak, hortxetazko bitxuletak, tuperbaren eizea, amateko mouko txuletak, enpanatuk. Oidek. Eta egiten dien bitartean, guk trabeska hartuko dira, kitapen pixka bat zeka domen. Hementxe. Kopa txiki pare bat atea, eta hau ospatu garra zeuk, eta uso garaia hemen duk. Bueno, aurten hotza urten baldaka, kuesto diga. Bai, Xavier, 10.000 euro patuit, aurten kuesto hotza urten da, pentsatzeit, pasako txukela, usok, gainetik. Hau geiterakoan, bueltan segituen gara. Nei aragi gutxi nago, zaila, Xavier, danik pentsatzeit, atatzeko gara izango, gara. Gaina pikatzen mandi maiz mingaine ematek, hipopotamon mingaine ematek. Platera atako jo, Xavier? Ederki, Josean, barkatuko ja, bada nik uste diet.
haudek irea. Gezkeia izela? Eta haudek nerea. Ikusi beste ikatzeot kolorea, Xavier. Ikustek ze kolore goxoa dakan honek. Eta irea garbi argi ez. Baina hau hipopotamo nadek, hau behiz arna. Bueno, orduan, tortilla falta, Xavier. Tortilla, zeiten dugu Euskal Herrin sobratutako arrauz batitukin. Tortilla, nola ezpa. Trrrt, hortxe. Bai? Ederki. Gatza pixka bote bidu. Hemen kamarak eta kutxingo dugu. Tortilla nola egiten dan. Gozo. Hortxe, ikusten duzu tortilla. Olio, txuleta indako oliokin ite maldin badeu, geho gustoko goxoa, mateziok, Bai. Xavier, zeu zeintzak eta plater bat eta Bai, platera hemen zekat. Eta tortilla, itxin, azkeneko toke emango ziot. Bai. Hortxe. Erra, Xavier, erra. Hortxe. Eta hemen ikusten zuen zera, itzalizak, Xavier, nik ezin itzalita. Bueno, hau izango ike, menue hau izango zen. Orduan, superbare baten sartu berrazek hau. Klak! Einarte. Hortxe? Eizeako aproposa. Bai, gaina zierre hona ukitzea garrantzitsua da. Bestela txakurrek eta ematen maldin maituzue, txakurrek azkaka ibiltzen juk eta ikita gosaria jangoie. Zeharki, bitartean gogora ditzagun zeintzuk diran gure tuperronen osagaiak. Txuleta ezdurrik gabekoa. Arrautzek. Ogi xehetua. Gosia. Eta... 10.000 euroko puestoa hotza urtzen. Ba hementxe, gozatuz gaur ere... Tuperbarea egin diau, Josean? Bai, eta... Eiztarientzako aproposa? Bai, eiztari bat goxe gehatuko mendin. Eiztari, hantzak, tuperguare, eta eongo aiz, goseik bare. Oide, Xavier. Izan untxa? Eongo atxik. Ai! Putai egezak zuen, no? Arron ez da izuen jo korrik abintzen guzuen, no? Kaben dio lenguanek, kanporragatzen zartzen dut abantzena, ez du sentitzen arron, no? Hemen kanpenetan beti... Aurki, ETV baten... Me cabe en los cielos, ¿no? Esto no, me cabe como las gallinas aquí, ¿no? Hablando, ¿no? Me cabe en sol, venga, seguí, ¿no? Vale, pues así. Ya vendido, ¿no? Se montese, Conchaco esto otra cosa inteligente, ni puta idea, hombre. No tiene ni puta idea, hombre. Aquí ya, hombre. El culo tiene en el campo de regateo, se llega y está todo por culo. Yogurines, hombre, yogurines, venga. Venga, me cabe vendido. Arraun Estarrin, Telmo. Ziaboga Estarrin, Luis. Venga, dan agarro. Me cabe vendido. La suese, berriketan, me cabe zerte zue. Hoy te agarri muy chalak, que no cangulo puto, ahorita venga, me cabe vendido. Me cabe vendido, venga, yogurines. ¿Qué son esos yogurines, hombre? Que conmigo no vais a poder, conmigo no vais a poder, Betico Estarrin. Vosotros tampoco vais a poder conmigo, José Luis Corta. Que tu letra puto y cortic. Aurki, ETV baten, Telmo ta Luis. Ta José Luis. Bar Lombrat. Hombre, Agustinho. ¿Ebron Susiño? Zena botella soberana batzuk. Venga, a ver, rápido. Pues bat beti bezala. Kaja bat? No, Agustinho, no. Botilla bat. Botilla bat? Baina zaldo hemen inor soberana bateno. Remigio bakarrik. Da bera, grantzolea junde, 3 hilabetea koleatzeta. Hasta o gran sol, total ez daki zertarako, como dice la Juli. Hemen arrapatzen ditu legatxarik haundienak. I, bueno, oferta batiko iketxiak. Ik soberano kaja bateo zita, guk opariak, emango izki hau, ordainetan. Venga, animatu, ai. Que no me líes, Agustinho, que no me líes. Itxegin Julirek. Ez gizona, emaio sorpresa. Beitu gainez premio erakargarri dauzkan. Venga. Ba, kaja bat? Todo sea para o negocio. I, parezik enduai, Ulki, Danan kapean usten didazue. Olki ezu. Txakurra zapalduko dira.
zein zan? Soberanoaren gizona, telefon. Remigio? Dale con Remigio, por Santiago Compostela. A ver, zer nahi duzu, Marianito bat? Azeitunarekin. Eta zu gendi hemen, Troski? Azken aldian pizza egiten duzu edozein tokitanetan. Suso, eben ustizkit. Venga, luak. Soberano. Venga. Pues esa curpolita, ze izena dauka? El biostoa. El biostoa. Agur el biostoa. Pero que se... Pero si son ceniceiros. Ausontziak. Carajo con el opari sugarri. La Juli me mata. Baina, tabernetan ezin da erre, Suso. Horregatik, carajo, horregatik. Zer daudan hau? Onbe jotzu agarra representanten batek? Ai! Venga, ánimo, chavales. Luchar ya, ¿no? Recuerden, me neuri, te quedo ni puta idea. Te quedo neuri, yo te ni puta idea. Venga, calentamiento. Venga, así. Venga. Va, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Venga, venga, chavales. Venga, conmigo no vais a poder, ¿eh? No. Venga, chavales, venga. Venga, chichite. Venga, bateles un norte, venga. Me cago en Dios, vea, chavales. ¡Ey! ¡Sí, bateles! Venga, chichite, me cago en Dios, conmigo no vais a poder, ¿eh? No. Ni los de la Concha, ni vosotros, ni los de Castro, ni nadie, ni la Federación. No tienen ni puta idea. Venga, chichite, venga, sin miedo, ¿eh? Chorrota, quiero chorrota. Voy a cronometrar. Tac. Venga, Osondo. Venga, pata contra. Venga, fenómeno. Venga, va. Venga, chavales. Venga, va. Venga. Me cago en Dios. Un día sabéis la tea. ¿No sabéis ni mirar profundamente o qué? Venga, aquí la tea. Venga, me cago en Dios. Venga, me cago en Dios, ¿no? Porque conmigo no vais a poder, ¿eh? No vais a poder, ¿eh? Me cago en Dios, ¿no? Ni la Concha, ni otro, ni nadie. Ni la gallina va conmigo. Don Fede, txeko patxarana bat? Bai, ipinira zu bat, bai, ze azkenengo mesana osapaixan komunixua gehatukat pehauta eta... Jesus, Maria eta Jose? Nola, soiaz zenizela barik gizona? Esto es una soberana plaga, padre. Guri dozku peñizkena azte bete regalako ez. PlayStation potu. Marcate una escapolita, pero para mesar primero habrá que consumir. Azkite, bueno, jarri bie bakin amateko. Han frenado lo ama Virginia. Zuk osatzen ez dozuna, gero nik elizan, kontsolatzen dut. Ze mauz? Hombre, non Fede, bementxe, urgentzi banakan eta farmazien komunik ez dakagunez, ba... Erratzen duzte gotik da harren hontan, eh? Atiéndeme, escapolitan. Zuk eraman bie baki eta nik regalatu opari sugar. Voy a regalar media docena, 12 niceiros para la botica. Zertako? Lanien ezin dugu erreta. Bueno, estimatuta doa eh? Gero arte. Agur, don Fede. La cona que fisa fraga aquí van a quedar. Don Fede, zu nahi duzu bat? Bai, Elizara guten dien atxuen agi postizua jartzeko. Estimauta da, baina ez. Eta zer egingo du nik horren beste utxontxirek. Es que esto parece un errastutegi. Una incineradora, coño. ¡Ufa! Hoy da ambientia, hoy jende pila! Troski, gaur oso egoskorra zaude, eh? Venga, pasa txokoa! Egunon talas foron getorri tapetaze un flan. De balde? Reklar. Batera bi, bat niretzat eta bestea torkitxorentzat. Juli, bi, flan, bi! Egunon janko edizuela. Don Fede, le apetece un flan. Suso gonbidatzen du, eh? Ez daki Celtabigok liga irabaziko zeuden, no? Orduan atera bi. Juli, beste bi! Ames! Ia zelakuta zen. Hala. Cantame que os flanes salgan ben.
Hori bai honari. Baina, eta zuk etxean noiz joan behazu? Egon ba, pizkatian, petzizuz guzti bukatakuan. Zema gehatzea, ba. Bat gehatzea, jal lasai, tio. Au! Tokatu dala! Bateria! Irabazi deula! Tio, bani joa bila. Egoen dikten daikitagun gata. Permintxo, nahiz beste bat? Katu, bai, hoxen! Lola! Que majo! Eta zuk ez dezu bate jan? Jan? Zertako? Zitapaken eta biratzekin nahikoa zart? Bua, tio, baneko hoi jan ditu. A ber, droga bota lurreta altxa eskuak. Ze, zau ba guztua? Ke ejemplo! Etzen ezer, negane. Petizu jaten egun gehan. Da premio tokatu zeigo. Zakra bizo. Baitu bauka instrumentoa, tio. Martxel, hemen nengo naiz, Merinda nahi batzu etorri. Ahi ba. Naiara, ez esiri txerrestran, zikin-zikina daota. Ui, Maider. Carlos, aspaldiko, zemuz. No, ze? Ba hemen txea alabakin. Ara, nik... Martxel, atea putzutik hanka hori. Baneria bostur, Naiara, utzi gizonan bastoia hor. Maia, erori ala. Hala ba? Ez, gizona. Hola, bai. Zer da zeginan, Carlos? Ba, banatu inizela. Osondo! Ondo? Naiara, ume txikila jutzi la txirrestratik gesten. Eta zemuz Andriakin da. Ba hori. Martxel, ate jozu zapata hori haotiko altxe bertan! Oie, azken aldean ez dakizu ze bihurri da binen. Ta aurrekoan aintzen... Naiara! Lurra ez jan! Etxea jungo gea, Hor, guain! Ta, orduan? Martxel! Jaetxe zaite goen txebertan txakur horren gainetik! Kasu? Bueno, ba, arazo txiki bat sortu zaigut. Naiara! Utzi jozu beste gumia iguain! Ez jauna! Utzi jozu behai! Martxel! Etxea! Guantxe bertan, guazen! Bai, gure bai etxea, guazen! Bueno, ba, Carlos, poste naiz, Bai, neure, bai. Itzengo, do berriro ere. Bai, hoi da. Aizu, ba, ez dakizu zenbat eskertzean, Humezta parte beste gai batzuta zitzaitia. Bai, oixe. Bueno, ba, aio. Bai. Venga, egongo gea. Martxel, guazen! Venga, jetxi! Ai! Kendu paretik de dio! Llegó ahí a entrar en el arramundun, pero ahí se le viene a cutar esa cadena, ¿no? Vamos, Sergio, en el cenar, ya, porque luego campo de tripulaciones al sello que te agrado. ¡Me cago en la puta, no! ¡Yogurines! ¡Venga de aquí, os voy a poner así, ¡Me caben esas! ¡Vamos, miren, me caben! ¡Y no os dais entender, hombre! ¡Yogurines! ¿Qué es eso, los yogurines, no? Ya veis el sombrero, no, sí. Os voy a poner así, a primera, Bueno, cuadrilla, gaurkoa behar asko pasada ba. Espera, lo beharki pasa izan da. Gasku, egon momentu bat, Xabi? Egon Ai! Baina izolatu inizala, lehen dila hui eukiko eta gaina hui gentzen. Kusten, kana batuan. Mie betzela, itezate. Bera, hasi da, alkain. Bueno, ondo pasau zapatu gau bat, abiar domekia, bai. Datorre zapaturarte. Aio, pelaio! Gaur sortzi hemen izango geha banda osua. Guazemak! Zate esatean nahi. Yo, odo nerorta, izanako. Odo. Ale! Isiliko nahi, Rufino, haitu jateta. Isiliko nahi, olkie. Eose!
Etxurik, argatu etxe. Zer dakar, akuri, bono.